Andrea González eta Andoni Etxezarretak aurkezten dabe Sartadia. Hola zuek, ongi etorri. Zelako fuertia nau, ando, 6. programia. 6. Es que, itxen jaton dio, astero, como berritasuna etortzia ona. Bai, baina superaskar pasau da dana, Andrea. Bai, eta, bueno, zuek superaskar pasau da. Daukogu notizia pixkatxo bat txarra kontatzeko. Konfesionario bat. Bai. Konfirmamos, denboraldi honek, 7 eta leukiko ditxula. Bai, bueno, berez, lehenengoko asmoa zan 8, baina tornaztian greba dago, subisa dago. Erabaki dugu oporrak hartzia. Deskansito bat ingo gero. Baina, azkenengo atala... Bai, azkenengo atala segide potente etorriko da, Bale, zuek. Eta gauza bat, eskatu dutzuegu favore bat, oin benetan, mesedez kasoin. Neba duzu eurrengo denboraldi bat egotia. Mesedez, komentau beti. Osea, beti eta denbora guztian eta leku guztietan. Urrengo denboraldisa, ja, mesedez. Eta orduan, bai. Eta nahi bat mozue idatzi be bai, zein gustauko jatzuen etortzia gonbidatu bezala. Bueno, hori alda izan bizka peligroso. Bueno, zuek idatzi, kontua da, hemen borborregotia. Eta horrekin jarraituta bizkat, ando, galdera bat zuretzat. Hasi jatzu, famia igotzen. Famia igotzen zela burura. Eferbestente bat bezala, ez. Jendiak aletik geratu itxen zaitxu, zuzartadiakoa eza. Ez que ja lehen autik geratzen zozten, en plan, zuzai bilimu. Gure laguna. Egixada, aurroko gunean egon ginean, bai gaztean, bai donostin, tal. Jende desberdinak komentau dozkula, intzun da bela, tal. Orduan horrek bai posten dago, baina famia, ez. Zago jarraitzen dugu izaten unos juz, total, Andrea. Bueno, zela jundaztia. Hori, hortik tiraka, es que, claro, zuek egonga, gaztea zerietan, ez dozku eman permiso bat, porque evidentemente ezin zugagu, ez dugulako itxen musikia, bestela emango zozkuen. Total. A los más desastres. Bueno, zukixa sari bat eraman zeinuan, Ez que rikazko, nasker. Egonga bai pantofesten, ez que egonga, ez que, bueno, eta... Bueno, ez que egonga lau egun batera. Bai, literal. Bai, bizitzen. Eta bai, nago bizitzen, bueno, egoneiz bizitzen gaur arte, lenguzinen etxian. Ja, osea, izan da, zirko bat azte hau, ez? Izan da, como Hannah Montana sentidu nez, porque de repente, hor... Euskal estena musikal eta sortzaileak, de repente amatxo bat izatea. Ondiokan pizkatxo bat flipatzen, super eskertuta gisa esan da gazteakuei, gonbidatu zozkuelako ostegunean Euskaldunan egotera, baina zan sensazio raro bat rollo, zeitzen dut nik hemen, zein naiz ni? Eta 3 pausotara Jimena Amarillo. Total, daukogu argazki bat, Andrea zoratuta, Jimena Amarillo. Bai, kriston lotzia sentidu neban zuek, pero... Bai, ez dakit. Gero bukatu ginuan diskoteka baten rollo fiesta Erasmus, zegoala, izan zara pizkatxo bat random, zegoan hor, Euskal Panorama musikal eta artistikoa, gu, tartian, eta de repente, un montón de rubios, Erasmus... Pesau batzuk danak gainera, inglesez berbetan eta inglesez eskatzen musikiak sentitzen dut, oso ondo gustatzen jako nahi, pero gorroto dut. De hecho, garri zeben, ez dakitze kantu super sarra eta gu hor dana ematen... Ez gainera zan fiesta de los 2016, oso fatxe zeban. Bai, eta claro, guk zeukagun gero, biegunetara Pantofest. Total. Que izan zan tematika dresko dakin. Beste tirko bat. Panto bezala eta bestela Flow 2000. Hemendik zorionak berriro Pantoi, superando pasau ginuan, aurreko gunia. Es que lo más. Eta, ez dakit, salseo pila bat egon zan, ez, Danian. Eta hemen, ez dan biharra dauko, aurreko atala entzun badozue, juteko danak komentatzera Danielen perfilera. Bai, hor lagako dugu. Komentau zue, zu galindara bat. Lagartija bat, ez dakizien handako zedan. Vale, zu galindara bat laga bere komentarixotan, que fuerte. Oso fuertia, eta berberak emateitxun deklarazinuak. Bai, eta Andreak dani dauko gauzat konfesatzeko. Sí. Bateren ginuan, lo. Ja, txarna, baina hoi esan kilometrikoa. Total, osea, hoiak zeuzkan 2 metro eta erdi orduan zegoan, Andrea, eskina baten, ni beste eskinan. Osea, hor erdizan sartzen ziren beste 2 pertsona. Egon zan norbait? Bueno, ez dakigu. Hor lagako dugu. Eta, hori, izan ginen girixak, zuek gure irixan, izan ginen girixak. Egon ginen igeldon, dauko zue bideoa gure sare sozialetan, Andrean blogian eta nere TikToken. Ibili ginean, zela da, Montaña Suizan. Bai, baina euskeraz ez dakitzela esan. Daukala, 105 urte minimo. Horrek jeno zarata bat zuekin ere ustez. Izan zan pizkatxo bat show, 3 euro ordaindu ginuan. Komunera juteko zuek ordaindu biazan, 50 zentimo. Bai.
no me cierra. Eta, bueno, nik nahi dut komentatzia, asteburu honetan, Bergarako musika bandan kontzertua dagola, Domekan Amabitxertan frontoian, promozionauen bia pixkatxo bat. Bai, ando, eski dana promozionatzeu zuria. Eta ostiralian noia lagun batzukin Gasteizera, hau ez dakit ondo dagoen esan da, baina al txino de los chinos, hau da, berez, jatorri txinatarra dauken jendia, juten dan jatetxera. Ibaietan indirgon jutenga. Superona izan bia. Bai, baina kontuz, porque gauzak, gu pentsatzen ginen zala, tipo, arroz tres delicias gure, jatera oitxuta garen arroz hori, eta ez da. Eta... Ez dakit ikusiko dugu. A ber, zuri guztoko jatzuan, zuri golako gauzak. Bai. Ba, oso ondo. Zelako aztiak eukiditzugun, kotilleo asko, mesez ja superatzeko eduki sortzaien bazkaixo, eldu edia gauza honedanak, eta esan beharra dago, urrengo aztian guk jai hartuko duguna harren, egongo gala beste estrenaldi batzutan, bai gonbidatu ingaitzuelako, eta asteburuan, eta edurren asteburuan, aprobetxatzeu ja esateko, goia zela, oiu bat Palestinara, jai eta gure sarietan ikusi halko zue hau dana. Hori da. Eta ikusita gure bizitziak aurrera itxen da bela, ando munduan ze pasau da. Ba, ontsen ikusko dugu. Aurrera. Baina, zer dinozu? Bueno, Andrea, zuk esan dozun bezala, gu egonga pizkatxo bat azken egunetan burbuia baten, baina munduak aurrera jarraitzen dau, eta gaurrin jat pizkatxo bat saia ekartzia albiste edo gai bat, atalonetarako ordan ekarri dutena da, pare bat, ondo, minitema. Lerroburu. Ondo. Holan komentatzeko, alde batetik daukogu jarraitzen dago hor ekialde hurbileko gatazka, oin dagoela borbor. Ez que, da superfuertia. Da superfuertia. Da pizkatxo bat bai polemiko ordan ez goia sartzera nik uste dut hain tema politiko baten, baina komentau. Dago Israel eta Ameriketako estatu batuak a tope operazio militar batekin Iranen kontra, hor ja sartu dira pila bat herrialde jokuan, daren misilak alde batetik bestera, gaur bertan egon dia bebai hor zela da itxasuko ontsen jatetortzen, baina dagoin blokeo bat hor, itxasontzi desberdinekin petrole bat holan, orduan egon dia bai hor bombardaketak, karo. Ez que, ez gala sartuko esan duzu, baina nire ustez pixkat argi lagadugu gure posturia edo. Bai, argi dago. Nire pentsatzen gat superfuerti, hau da nahitzen dala dirua gaitxik, eta petrolio azkenian dirua da, eta nondik ustiatzen da. Herrialde gutxituetatik aprobetxatzen da, ematen aliketa diru gutxien zuketaratzeko, zuk kasunetan badakigu dala, Donald Trump. El muñeco diabólico, edo txuki. Bere, ez dakit nola dien, bere aliauak, eraketaratzeko aliketa etekin ekonomiko gehiago, eta berdin jakue jendian bizitzia, berdin jakue lurraldia, berdin jakue dana. Eta batez be, oin momentuan argixa, gaza, petrolioa, gauzanak dare garestitzen a muerte, edala pasada bat, baina nik hemen nahi nebana komentatzia da, aurrekoan egonintzan ikusten bideo bat TikToken, eta zian influencer batzuk, klaro, ze gertau da. Gatazka guzti honekin oin, dago blokeo bat bebai egazkinetan. Ordan dago jendia, dagola oporretan, Asian edo ekialde hurbileko toki desberdinetan, oin ezin diala hueltau euren herrialdera. Emazotan pizkatxo bat amorrua zezian, TikToker batzuk, rollo, daukena, 1.000 milioi de euro, baina, tipo, diru asko daukela, ordan, zeren rollo, komezaten, ez que zinga hueltau gure herrira, ez daki zer, oin inbia dago kristona, junbiaga, ez dakinora, gaztau bio 1.000 euro, en plan, zuretzat zedia 1.000 euro. Osa, dare, askoz be jende geixau, egoera, askoz be, larri hau baten, eta ez dakit, osa, tipo, olako egoera batetik, etekin hori etaratzean dio kansari sozialetan. Bai, eta nire ustez doia hortik aratau, lehenengo, zuk zeitzen duzu lurralde horretan, seguntza lanetik, seguntza turismoa itxera. Honek dare, viviendo la vida padre. Claro, pues es que, bat, juntzan, ezinulako eta alzinulako, ez? Oin pixkat, ez datea tiendes a las consecuencias, baina, pues, pixkat bai, ez dutzatela inoi txarra dezio, baina eske kejatzia hortaz, jendia gonian ibiltzen, jendia galdu banian familia bizitzia dana, pues pentsatzegat. Geraukogu bigarren lerroburuak diala, azken alditxan gertatzen nahi dian eraso homofobuak. Eta hau dana ekarri dotze, egun hauetan, Bizkaiko auzitegi gorenian,
11 gizonen kontrako epaiketa bat egon da, ez dakit gogoratuko dozun, oindala 4 urte dolan Ekain kontra, erasomofobo bat egon zan Barakaldon, edo ez dakit oso ondo nundik zan, eta, ontsen egon da epaiketia, gizon hauen kontra, eta txarrena da, oindala astebete bai Gasteizen, egon zala beste eraso bat, adingabekuak zutela, bikote baten kontra. Justo gaur, atzo bota zeben telebistan, elkarretaratzia inzeben, eta, evidentemente, gu hemendik aldarrikatzen dugu espazio asketan hitzak, eta ez dugu laun hartzen olako jarrerak, eta esamian ebana da, pentsatzen gatela superfuertia, nola dagoen ja errotzen homofobia eta fasismoa, geroz eta jende gazti haugan, eta normaltzat goia zen hartzen. Segaitxik, existitzen dialako VOX bezalako partiduak, olako mezu xenofobo, homofobo, arrazista eta abar zabaltzen dutelako, eta nik ondiokan ez duten ulertzen da jende gazte horrek zelalduten hori dana tragau. Nire ustea palean da, ez darelako prest eren privilegioetatik pause bat atzera itxeko eta ulertzeko olako gauzak. Eta, pena gehixen ematen doztana da, kaso bat, egon bida la benetako violentzia fisiko bat albizietara heltzeko, edo, egunero salatzen ditugula, egunero gertatzen da. Eraso txikixak, baina eske gero ez da oikuak dira, eta da, eske, hau pasagat, baina ez da inbesterako, eta bolia doia hunditzen. Eta bentzatzen gat, eske salatu, edo zer gauza. Dana. Datorren hastian ez gagongo, baina datorren hastian dator hasten da korrika! Gauza oso garrantzitsua, korrikan 24. edizioa hasiko da, atarratzetik Bilbora, martxoak 19 hasiko da, eta 29 amaitzuko da, eta, pixkatxoa eta ipatzeko ja munduan ziar korrikan, edizioak edo martxan hasi dela, dibez Parisen oindala egun batzuk, dozenaka lagun elkartu zian, korrikan festa dudan alakua ospatzeko Parisen bertan. Leku pila bat. Eta hori da, asko gustatzen jatena, ez? Korrika azkenian ez dela bakarrik mugatzen euskal lurraldera, baizik eta, euskaldunak mundutik toki guztietan garela, eta ospatzen diala korrikak toki desberdinetan. Korrikako webunian sartzen basate, dago atal bat euskal diaspora ditzen dana, eta horrek uste zenkie, ze leku desberdinetan egingo dan korrika, ze ordutan, eta ze lekutatik hasita. Eta hori, bentsatzen superguai, segure laguna aroa, ondio egongo da Holandan. Ez? Dago Sudafrikan, ontsen. Arrazoia. Baina bina arte egon da Holandan. Eta herberetan. Eta berak egin izan dauko herrika. Eta beretzat da, nik hain beste bizidoten hori. Ez que izan bia da. Osa, nerila emozionatzen baldin bagosta hemen bertan bizitzia, etxetik kanpo. Hombre, ez que urduri. Eta esan berra dauko usuek, dala superfuertia, igoko dugu igual, ez, igo. Oin dala 2 urte handok eta bexokeruan ginen lekukua. Eta emozionauta. Piskat aldo eta somos doias prestaketa korrika ondo, ez? Elduko ga. Nik ez baliz ekin korrika. 400 metro, aunque sea, elduko ga. Gure gukengo dugu korrika 6 kilometruan. Eta hori itxeko nik ustot blogen bat edo zer jauziko dela korrikan inguruan, así que gure sarietan ikusiko da. Eri korrikak urduri. Azkenengo titularra ekarriko dutena izango da. Emakume pilotarixak euren kirola ropa marka propioa izango dute. Eta zela ditxuko da? Toma ya. Andrasko. Ixa Andreasko. Justo, aia maki Andrasko, bai, kamiseta propioak izatiaz gain, praka berezi batzuk ingo dutze, azkenian, ez? Emakumien, fizikora. Beharretara. Eta beharretara egokituz, eta, hemen dokata puntauta, martxoak 22an, Eibarko Astelena pilotalekoan jokatuko dan emakume Master Cup zirkuituko binakako txapelketako lehen mailako finalean, estrenatuko dabe erropa hau. Eta gainera, estrenatuko dabe, Arrizabalaga eta Bergarakua dala, vale? Osea, arratek. Eta, Sagardui Gaminde pilotarixek. Qué fuerte. Neri honek kristun elusun etxen duzta, ikusiko. Osea, adibidez, itxema da olako, izena azten badaukitzen tipo Astore, pues super ondo, guai. Gusto jar gainera izena, Andrasko, ez dakit, da como muy klitxe baina... Baina pixkate aldarrekatzen da bena hori da, ez? Eukitzia eren ekirolera egokitzen da. Erropa muta bat.
Eta, bueno, nik ustot pizkatxo bat errepaso azkarra hau Ando pila, gauzak herri dozu, eski ez duzko mandenboria. Ordua dala gaurko gonbidatuai ongitorri xamateko, beraz, aurrera sartagaiakin. Sartagaia. Gaurkoan zuekin daukou, oza, zuekin nigurekin, berriro hasiko naiz. Gaur gare pizkatxo bat. Gaurkoan gurekin daukou Markel Bilbatua. Kaixo, Markel. AKA Chimbo Style, porque claro, jendeak, igual ez dut ezagutuko Markel igual bezala. ezagutuko dau Chimbo Style bezala, sarietan. Ja, sentitzen niri jatirtetzen, nik Markel dituko zut. Bueno, bera bergararra da, lehen eskuntzako ikasketak itxen dabil, gure herriko ikastolan. Eta, bueno, hortaz gain, pues, hilamosten aditua da. Zemo duzatoz, Markel. Egisa esan da, pixka buruko minaken. Ez dakit esan da atzaldean umiekin bukatu duten kokoteraino. Normala. Ja, ze ematen duzu? Oin abilitzen gorputz eskuntzako praktika. Vale. Orduan gorputz eskuntzako klaseak LH lehenengo maiatik hasi eta 6. maiara. Aki guai. Osa, es que, claro, imagina, bai meste ume aurrera eta atzera, jolazia, gainera izaten da ikasgai fab. Orduan. Bai, hori be, bai. Claro, es que imagina, bukatzen dozu eguna onaino, eta gero normalian, hori eta gero, higia mostera guteza. Eta hori hobi bezala, zela zizinean higia mosten. Bai, bueno, sinitzan, beti kontatzot iguala, sinitzan lagunei krestak eta txapuzak itxen. Eta, bueno, ikusinan guztoko nebala, eta poliki-poliki sinitzan formakuntza jasotzen taola. Eta, ostia, gero ja konturatu orduko, pues hastian ez dakizen batetan mosten dut, tal. Ja. Eta gaur ez da jende geixau, eta oin, bai, atzaldetan, urtetzen naiz ikastolatik, eta hila mostera. Osea, bizitza soziala, entre zero y nada. Neko gutxi, bai, azte Kristona jendia, gu bezala. En plan, gaur jumena izona gaur. Bueno, ingotzugu galdera eskar batzuk, zu beto ezagutzeko. Itzu bakar batekin nola definituko zinu zure burua? Artista. Vale, gustatzen jau, artista. Es que, bada. Bueno, es que izan berra dago ezagutzen dugu. Bai, ezagutzen dugu ja Markel. Musika estilo gogokoena? Urbanua, orokorrian. Vale. Ametxetako kolaborazioa edo ametxetako personia ia mosteko dagona? Osa, tipo, ia mostuko zotasuna? Bestean komentatzen lagunekin, esaten batzen, ongo zan ondo peio reparezimos, tío. Da supergatorra, Ez que eramateu gainera beti, hola, korte oso simple bat. Vale, bai. Guapo ongo zan zoze diferentia itxea. Beitu, politxe izan alda peio reparezimos. Peio, entzuten baldin mazare, badakizu. Mobiluko dugu gaur, aurrekoan esan joan Daneli moiduko genioala bengokin, oin, a ber, peio... Izan biaga RPP, igual bai. Pakitasalas.com Sartadia.com Herriko toki guztokuena? Goiko ez da zinua. Vale. Ez da jun, oindala, goeta marra urte. Ez que dago pizkatxo atolan @bergarako dala, konpondu. Bai, eta gero oia pixkat kuriosidadia. Uste dozu jaixak, edo, bueno, uste dozu ez jakin gozu, jaixak edo asteburua gerturatzen dagoenean jendiak, geixo bartzen dago txandia ia mosteko. Bai. Bai? Hori gartzen da pila bat, adibidez, oine... bi aste barru edo, Erramu zapatua. Eta erramu zapatu bezperako eguna, betesan, oindala pila. Eta aste hori, jendeak beti nahi izaten dau, egun bat lehen omostia. Talba da egun bat lehen hau, daukaten azkenengo txandan, hobeto. Ja, juteko justo festara, super guapo, guapa, danalakua. Egun batetik bestera ia hain beste azten da. Berdin, nik esaten dutzet, berdin aurreko hastian, berdin aste artean moztu duz. Bai, ez da zibean zer. Bai. Pixka disimulatzeko. Eta, bueno, jaixena gabizela berretan, luzatuko etzuek galderia, zedia jaixak zuentzat. Horkoan baitasunan inguruan itxen genuen berra, pauen jaixak. Zedia jaixak. Ondo pasatzeko eremu bat, espazio bat, momentu bat, eske gauza asko, ez? Osa, jaixak askorako ematen dau. Lana, bebai... Osa, etortzegat hitz asko definitzeko jaixak. Eta bat da, edari bat, eta ez dugu esango ez eskolako patrozinatzen. Hor badako dugu. Markel eta zuretzat, zedia jaixak. Basta egin, niretako be igual disfrutatzeko momentu bat. Eta, hola, zuzuri mozteza ia jaixetarako? Osa, jaixetarako egunerokotasunean. Segun sekorta eukaten. Bai. Justo gaur junez ia moztera eta
Osa, atzekoa ja moztu behar baldin bot, ez. Ze ez daukat hiru izpilu, ikusi txaukazu, hiru izpilu, hori ez daukat olakoik eta paso. Aparte guztau itxeja jutea beste pelukerixa batzutara, zola ikusten dozu hori, nola mozten den, kasi bebai, ez? Materiala, ez dakiz. Hori gozu gai egoten da. Baina noiz batxin dozu, zure buru bai moztu. Askotan. Ni saiatu nintzen behin. Eta akorratzea zan ebala pandemian, azkenen galdizia harrapaune banian 0 edo bat edo lan, izan zan pandemian, saiatu nintzelako ni degradau bat itxen nere buruai, obviamente gaizki urten zan, eta bukatu neban, praz dana pasatzen, bai. Ando. Argazkiren bat agogo hortik erakutiko zuegu. Superrona. Ni moztu izan naiz, bat ezbe Bilbon ikasten ebanian, eta teñidu bai, ez que teñitzia errezua da. Bueno, Andrea, zuk ez dozura antzun zuretzat jaixak zedian? Niretzat jaixak dia lana eta lana. Ez, eta ondo pasatzia bai. Baina, a ber, azkenia xexeutarra izan da bai da, como, pila bat lan, bat ezbe, oza, justo horrikoan kuadriakoekin berbetan, jaixi begiraia, galditze zozten, eta buake buena jaixok tani. Ezin berro jaixok inguruan, en plan, ja, supera. Zuentzat zein da, irurok bergarakoak izan da, zuentzat zein da herriko jai top? Vale, hau entzun aurretik, aurrekoan izan zozten podcasta esala oso bergararrentzat. Xaukena xauk. Ya está. Niretzako samartzialak, dudabarik. Samartzialak, vale. Izaten da hola berez izena edo, ez? Beste guztiak izaten die kalian, eta justo samartzialak hor mendixan. Vale. Zuk, Andrea? Ez que, ez dakit, igual erramos zapatua. Ez que, estimula asko dia, erramos zapatua. Jaixak izatea da, como lo típico, ez dakit. Ni bestela igual be... Ni bezan mian eban zamartzialak, ez dakit, azkenean bebai da, erromerixa bat, herrikua, zuk esan osura toki desberrin baten, mendixan itxen duguna... Karo, hor dago este dilema bat, igual zuen inguruan ez dala inbeste komentatzen, ze, gizomezela identifikatzen dienekin ez da inbeste gertatzen. Gurian pasatzen da, klaro, mendixan ospatzen da, eta mendiko herrepekin junbiasa, edo jutia izango zen onena. Ez dago dreskode bat. Ez dago dreskode, baina, klaro, ez que nire zujun bebai guapa. Eta nireko herrian, tipo, ni bakeruekin eta hola, ni gero superdeseroso, baina, klaro, ze gazten dozu. Pues, hori da planteatzen dan galdera. Pues txandala, jartzen dozu txandala, zizki berdin da, azkenian da. Klaro, berdin da, baina nire zu ligau hando, ez duzu ligatzen zu jaixetan, ala? A ber, ligatzen dozu txandalakin, txandal gabe, edo zer gauzakin. Zeu ze gaitxek esan gaur hori. Azken aldixan behintzat? Ez dakit. Ya está, vale. Indogu erra gure jaixena. Bai. Baina zen eixo dituzue, herrixetako jaixak edo kasunetan bergarako jaixak edo hiriburuetakoak edo tipo festivalak. Nik naixo bitxut herritxakuak. Bai. Nik ustot beste xarma badaukela. Hor, ondo dago hiriburutan, jende asko dagola, eta igual kartzeitxuen kontzertuak eta obiak izaten diela edo, baina, niri herrikuak eixo gustatzen jaten. Netzat bebai, azkenean herrikoa desberdina izaten da. Eske nik daukat dilema, Ze hiri? Bilbo. Eske Bilbon, gure kasuan kaskagorri da tipo xexau. Eta egisa da hanbe turno askoen izan ditutela orduan. Da hiri bat, baina ez ertetzen atzekaldetik praktikamente. Orduan, asko gustatzen gat. Egisa neri Bilboko jaixak asko gustatzen gatela bebai. Baina... Gero esate dozu donosti bat. Herri batekuak ez dakit, adibidez, eskantzolako jaixak. Lo más! Antzolako jaixak dia... Baina hori izan bia baju, porque a bergen dia zibidan itu hortzen daia. Kampiñekua, Ez, baina bai, olako tokixetan ere ustez beste ambiente bat dago. Ez que egitxa da, masifikauta arela zuk esan dozuna jende asko etortzen dala eta hori dana. Eta lapurreta gehiago goten dia, por estadística, Digo, bergaran behin igual aldotzuela lapurtu. Vale, hombre, eta... Obvio. Ando, obvio... Eta askotan gertau izan da. Bueno, gero gauza asko txosnetan agertzen dira. Edo galtzia, @i.ok, galdu zeban egun baten zeo zer horrelako dugu. Giltzak. Txosnagunian. i.ok, i.ak, gure lagunak. Ai... Bueno, gero esan. Ai ama, zuek. Bera jakingo dau. Vale, bai, ya está. Baina, egisa da, askotan ospatzen ditugun jaixak, kutsu erligioso bat daukela, edo behintzat, ospatzen diela, egutegi erligioso baten baitan. Baina, gero, aldiberian, gaur egun ez dauke
Kutxo erlijioso hori, nahi ote esan, adibidez, pentekostiak diala bergarako jaixak, berez? Pentekostes. Dator erlijioko... Bai, tipo kalkula bitxen dira. Edo San Martinak, Danak dira San. Erramu Zapatua. San Martzialak, San Martinak. Baina, gu, ez dut uste sinistuna ganik. Bueno, sinisten dugu, baina ez dugu batzutan. Baina adibidez... Bat bani. Ez da nire kastua. Claro, baina adibidez niri pasatzen jat, bakarriko lako jaixekin, haitzen dutela como, erlijiosua dira. Eta gero, erlijiosunak dira gabonak. Bai, baina ez Pero claro, da, como... Aste santua ontxe da... Bueno, baina oin ikastolan da olakotan, da eskoletan, ja ez da gabona, ja dira... Neguko porrak. Oin, udaberriko porrak, claro. Zaiadan izena taldatu. Santageda bez da Santageda. Santagedan beha ez da, pues tak izela. Izena, ole seguna. Ole seguna, hori da. Ole seguna. Abestixak eta beha aldatu, bueno, letre aldatu, eta doinua ez, letre bai. Osa... Neri hori jendia kontragongo da, ni aldenago. Porque... Nik daukator bialdiak, neri bebai. Osa, neri, a ber, bai, obviamente iruditzagat ondo, gauzak aldatu biadia, evoluzioa egin biada, open mind, oso ondo, baina ez dakitez puntu batera arte bebai nundaren hormugak. Hor dauka untzakantua tradizioa, no seke, tradizionatzea, bueno, jarriko, nire ustez, osa, zenbatera arte da jai baten aldaketak itxia, jai erligioso bat bada eta zuk ez bozu erligioan sinisten. Osa, nahi dute esan, adibidez, jatorri txinatarra dauken pertsonak ez da bez ospatzen urte hasiera gure igual. Claro, baina beste modu baten ospatzen dabe. Claro, baina dia bebai data desberdin batzuk, eta erak derrepentera bakitzen badabe gurekin ospatzia urte hasiera, tradizioa zare tradizionatzen. Bueno, segun. No sé, nik lagatzen dut hor galderia. Nik uste ez. Eta oin arte ez dia gontxosna, kolako jaixetan, eso tamien tradizioa da. Ez ki ez dakit. Baina, klaro, nion jatxosna bat gabe, ezin nahi segon jai batzutan. Bueno, gabonetan ez diagoten. Jaixetan nik uste txosnak bai izaten diala punto bastante garrantzitsua, ez? Osea... Punto de encuentro. Egisa da gero, txosnak direla, hain zabala, osea, tipo, espazio zabal baten antolatzen dia. Orduan, esate oso nusare. Deitzen dozu lagunak, ertetze atxetik, eta nusare te txosnetan. Txosnetan, nun! Emateo zu tontua, bueltak ematen, txosnetatik zure laguna bilatzen. Eta ez izan ejatzuela pasau. Inoiz bai. Ez que... Aurten gainera aldatu inbeda, bez? Txosnagunia. Berez aurtengo urtean, azokan, osirondoko azokan egongo da, urte pixkatxo bat arraru izango dalako, plazan egongo dilako, obretan pixkatxo bat egongo da aldaketia. Bergarara etorriko zaten entzat, informazio baliagarri xasuek. Vale, buelta buta txosnetara. Nik daukat duda, galdera importante bat. Zuei txosnetan dagoen musikiak eragin itxen dutzue en el mood, oza, niri balin badago konzertu bat, nada, lo que bajon. Yo me piro. Es que literal. Zuri ando? Niri bai eta ez. Osea, baldin bada gustoko duten musika bat, bai, egongo nezela mas top, baina aldi berian, askotan da hor fonduan, ez? Takit, zuzare lagunekin, trago bat hartzen, eta igual zare kontzertua ikusten da hor fonduan egotia, baina, a ber, noizian behin txosnatik urtetzia bai, eta jutia tabernara pare bat reggaetoneo eta lurra ikutzia, pues ez dago gaizki. Bueno, lurra ikutzia ezakit. Baina bai, oza, zuentzat oso garrantzitsua da egotia jaixetan gustoko duzuen kontzertu bat, edo aldi berian moldatzen zate. A ber, nik ustot moldatzen naizela, baina punto bat eraino. Porque me toca. Bai, hori da. Saiatzen naiz moldatzen, egisa saiatzen naizela moldatzen, ere lagunek ez esango dabe, baina saiatzen naiz moldatzen. Baina bai egisa batzutan esaten dutela, jazta. Hombre. Aurkitzen dut jendia beste nun baitxera juteko. Baina konfeisa, unik ikusi dut eta estelenian goizeko ordu txikitan txosnan. Hombre, hori bai. Claro. Bueno, baina eske berata danak. Bueno, bai. Ez que ez dakitzen da persona hori, ja nago horrarra. Bueno, egisa da, ni saiatu eske batzutan da, amezte denbora noian hemen badalo, tio, egan gustatzen, eta pirau. Ez, baina egisa da pila bat eragiten doztala, ezagutzen bot taldia eta gustatzen bajat edo ez. Eta berdua, no? Ez que azkerian bebai da, momentuan arabera, ez? Zube baizela zaren, baldimazare igual rebentauta ostiralian kriston jorria bota zulako, eta zapatuan
Sare de Bajon, eta repente gainera dago kontzertu bat, jatzula gustatzen, busatozu, agur, banoia. Eukido zuen ez baitzen FOMO piratziarren? Nik FOMO geixau ez egotia gaitxik jaixetan. Bai, hori bai. Ni aurrek urtean nahi bezen nintzen. Claro, hori da. Eta Argentinan egon nintzen. Claro. Eta, bueno, ikuste itxuzu argazkixa, kuadrillakoak eta ez dakizet. Bueno, eta zemuz Argentinako jaixa, juergia. Ondo, bai. Oso diferentia. Desberdina. Bai, zetan, desberdintzen zan. Ez dakit, ambientia eta zan, no sé, bueno, oza, Buenos Aires barruan bebai, zeukasun, tipo gaztetxe moduko batzu, gero boliche, tipo reggaeton, eta ez dakize, eta horbe asko aldatzen zan asuntua. Baina, normalian adibidez, bolitxe askotan, juergia bukatzen zen puxkal lehen hau, eta gero gote zien, afterrak eta hola, baina, bai esango nuke zala diferentia musika aldetik eta bai. Zeuken, zan dana, imagina, reggaetoia, baina zeukan kumbia zeukan basean. Hori oso guapo. Qué guai. Porque zan, oinartian entzun izan ditudan reggaetoiko abestixak, baina kumbiakin. Orduan, gero guelta unitzanean hona, zan, como, ostra, kumbia falta jako. Ez que nire ustez horre esan dozu jakoa. Oinarte entzun ditugun reggaetoiko kantuak. Osea, niri jartze ustazu kantu bat irten dala atzo, eta dalo, ze koño dau. Osea, bai, da gero igual bai, hemen gare oso itxuta, igual, juerga geixau edo festa geixau itxera kalian, ez? Eta, pues, adibidez Buenos Airesen edo ni Mexikon egon nintzen nian bai, da geixau igual diskoteka, geixau... Litrau etxean eberandur arte, eta gero urten, pues, diskotekara, hola. Eta ze gauzak harritxu zotzun olan geixen? Geixen, gogoratzen dut behin, irten itzela hango pixukidiekin gaztetxe moduko baten, eta zan, baina, jendia zeuan liatzen eren artian, baina exagerau, tipo, bata bestiakin, da bestia, baina isa taberna, ez taberna osua, baina gelditxu ginen pixkat, bueno, hemen, edo bat dator, venga, honekin. Hori da, ez da hemen pasatzen. Bueno, es que hori guri bebai, bueno, no tanto, baina Mexikon, karo, Erasmuseko tokixetan eta holan, azkenian dare enpresak edo taldiak, egoten diana pizkatxo bat, festa kanto latzen ez dakize, eta zeuken enpresa batek, Casa México ustot deitze zala. Osa, zeuken etxe bat, ordan, diskotekia izten zabenean, zeuan hor afterra, eta zeuan en plan, zela da, jolasteko, billarrak, bueno, edari misteriosua, ez dakizer. Karo, eske hor gertatzen zan, danetik, ja, egun argi urtetzen zinean hortik, eta zan en plan, nora, noia. Zein dut nun egoniz. Hori da pixkat, galdetzen zozkuena guri, paseu zala, gaztea zerbitako afterrian. Una after, diskotekan. Eta, zuei iragiten dut zuen nolakoa den jendia, oza, ez Markel zuk esan duzuna, Argentinan jendia, supongo, oza, Euskal Herrian beti esan hori da, gala supersekuak, superbortitzak eta hola. Eta, suposan dut ez. Asko zabalauak. Bai, ez, eta hori zen moduz gestionau zinun. Ba, nik ondo. Oza, azkenian, porque arazoiaz bakarrik, eta orduane lagunak itxerak orduan eta hola, hain zabalak izatea horrek lagun ditzen du. Ja. Porque hemen bai garela danok hor kuadrillatan daula, eta, oza, nik esaten anan eguanean, Buenos Aires esan eskero bergara moduan, pues, estoy vendido. Ja. Porque oso zaila pentsatzen jat. Lagunak itxia, eta gainera zoia herri txiki edo herri ertain batetik, de repente olako hiri batera, ez? Buenos Aires esan da kriston hiri potentia, kriston movimiento pila bat egongo dana. Bueno, baina hori bai guai, ez? Porque azkenian jendiai gauza desbernia gustatzen gako eta ambiente desberniak ezagutzen bai, eta alternatibua bai. Hemen ez da pasatzen hori, osea... Bueno, a ver, aldala pasau, baina ez dakit, ez da. Oiko, bai, eta adibidez, bueno, zu pizkatxo bat, estetika arluan edo mobitzen zala, pues, egiak mostu, ez dakik kuantos. Alde horretan desberdintasuna ikusten dozu, osea, adibidez, neri Euskal Herrian egateru ditzen jendia bez hainbeste preparatzen danik juergan urtetzeko, edo festetan. Ez que, bueno, nire eta adibidez, hemendik kanpo ikusten dut igual jendiak daukala como itxura geixau, outfita prestau edo makillau edo tipo como hilia, peinaua. Ez dakit horrekin eguneko unian ados nagoen, porque gu, bueno, errixetan batez be, osea, bueno, pues jastea igual pixkat más arreglada, dala tipo camiseta desberdinaua eta poco más, no? Baina, pues Donostin irtetzen dan jendia ez da jasten Bergaran. Bueno, edo igual ni jasten naizen igual, porque igual jende... Osea, uste dut ala bai pixkat, aparte de hiriburuak eragin itxotzula zure izaeran eta jasteko moduan, eta incluso bai, en general danian,
jaztu jasen bian eman. Bueno, eragin itxen da bela. Eta herri baten ez daukozun ezain beste estimulo eta hainbeste referentzia desberdin, no? No sé. En general. Zue presta bitxo esate jugar gara juteko. Hombre, zehose bai, zehose bota higian, edo jantzi, pues, bakero batzuk, edo... Ja, en plan, ez txandalian. Baina, vamos, en ese goten 15 minutu horrez pillo horrian. Jode, ba, eskizin bat biozu tardatzia. Ez, jendiak asko tardatzen da. Bueno, ando que dauka gauza bat konfesatzeko. Entra unizela, este buruan. Sí. De repente galdetu zan Iruñek. Badauko zu espumia. Resulta que ando que espuma botatzen da bilian. Bai, eske, jatain rarua iruditzen. Ando ez neban espero, baina ondo gara En plan, pues, gomina, edo espuma, edo zera, olako gauzak, bai, nik erabiltzen ditut. A ber, ondo, geixa da, ondo gara gatzula. Bueno, a ver, eske ni oso basikoa naiz bebai iakin, da, como, bueno, jute naiz nire betiko pelukerixara, esate jat betikoain, eta agur. Ez dakit, zuk zein gozoztasun, higian. Nik flekilloa hobetuko notzuke. Flekilloa betu, bai. Zela, geixau moztu, motzaua, hori bai, eta, bueno, eski esto, hobintzuten mago beste pelukeriak. Berdin da, vale. Ez motza bat, ez dakitik, osea, como más compensado, alde guztietan egoteko cantidad iguala. Vale. Un rollo estilo jofeando. Bueno, pues igual... igual muy atrevido. Igual planta horiako dot pelukeras aldatzia eta tximbona jun. Aiama, izango zan fantasia. Claro, kolaborazio bat. Buah, yo lo compro, Osea, gero... Baina hori bai ni oso exigentia naize. Gero ez baldin bajat gustatzen. Ni oso profesionala. Vale. Vale, nik galdera bat. Osea, ez dakit sekula moztu dozun higia... Osea, hile motza ez da nahi. Osea, emakumezkoik normalian hila luzio aukitzen dugula. Moztu dozun ez baitzen? Bai. Osea, Argentinan egon itzan eitzen kurso bat, eta san de pelo largo. Eta hor bai proba ginuan hile luzian mozten, da gero konfiantzazko jendeakin behin izan ditut probak. Ke guai, ke guai. Baina, bueno, sin más, neixot hile motza moztea. Bai, zi ba. Ez dakit, geixo gustatu. Ez que niri hile luziak inbentzatzea aukera geixo darela. Hori geixa. Hori geixa. Eta zein da, geixen harritxu dotzun peinaua edo rollo, tiponek eskatu ez da itxeko ez dakizer. Ba, normalian nik itxen ditut lokurak. Osea, esaten doztenean, inei dozuna... Orduan ja, entzutu bena de artista, eta... Eta zera indozun, ez dakit, o igual marraski bat. Edo zeo zerrolan... Lagun bati inotzen hemen atzian hola bihotz bat, beste bati. Osea, porque normalian beti esaten di, ekisi degradaua normal, edo moikano, ez dakize. Eta gero igual marraren bat... Hori, igual beste bati buru guztian marrak. Eta, esan duzula bihotza, animako ez nien itxera tipo estampau animal print. Osea, baina rapauta... Baina koloriakin edo... Ez moztuta. Moztuta? Ez que teñiuta da superoikoa. Ja, osea, tipo como kalbitak bezala. Bai, teñiuta bai. Bezala hola nein da. Eus que hori zamia super zaila. Edo, tipo, hori da, osea, baina igual animal print tipo zebra. Kau, nik esamen otzun bai. bai. Argazki bat. Pulso? Sekula ez dut ikusi. Osea, pulso, neukibiako dozu bai olako gauzak itxeko. Bia da. Bai, eta gero, tipo, dibujoak eta eskatzen baldin botzue, horbe, ostia, eskua biozu. Claro, ze igual degradau bat itxen, bueno... Eta zeitzen duzu, lehenau entrena un barrazki. Ez, justo atzeskatu sostan lagun batek, eta mobilan erakutzi sostan, eta hartunean boligrafo bat, eta pintaunean hemen, eskuan. Eta hola neukan onduan hemen... Ja, referentzia. Ibili beharrean mobilak indemora guztia, pues neukan hemen hola, eta... Que fuerte. Eta bakarrik kotilloa gaitxik, Badago norbait herrikoa jundana ez nioen espero. Bueno, herrikoa edo herritik kanpo, porque juten da hemen internacional. Bai. Que fuerte. Bai, igual ikusi txandartu dela baten batek, igual, Jon, no sé qué, Jon Agirrezabal. Eta eso zein da. Que fuerte. Eta, bueno, pues, itxoitzen dozu, zabaltzen dago batia, eta apa, eta baina ez da zein dan. Jendia konversazio intensuak eukitzen ditzu. Danetzi dago. Kontau dutzuen noizbait norbaitek kotillo horien. Hombre, pila bat. Bai! Aiama! Boa, eske huego miako baina norre. Zeo aldana kontau. Kotillo bat zeu segati die. Ez baina, pues bat, bestiakin liau dala, edo ez dakizer. Juerria edo jaibetea gero jun izan da jendia, en plan, de resaka máxima, en plan, boa, atzola die. Ez.
Niko goratzen dut, igual, juerga, imagina, erramu zapatua, pues, bizperan hilia moztu, eta erramu zapatuan urrengo gunean juntau, eta, eskerrik asko, no seke, bai asistentzia insostasun, atzo gamean ligamine ba. Aiama, ando. Somos. Limpieza, porque... Hostialia hueko bat ingotzut. Eta noiz baitz gertau jatzu, bat emate hilia moztia, eta urrengo gunean ikustia eta zatia, aiama zein jat. En plan, que pizia. Gogoratzen dut behin, bai, moztu notan hila, eta dena oso ondo, grabau ineban, eta gero bideo editatzen eguala, esaten, ostia, nahi, flekilua pixkatxo bat, parte honetan dago pixkat bera. Eta idatzi notan, etorri momentu baten nahi gozu, eta konponduko zut. Bueno, bentsat... Tipoak esan konturatu, baina... Bentsat majo. Bai. Onartu inbiadia norbera katzak. Bai, eta danok itxen ditugu. Claro, bai. Bueno, urrengoan kotilleuak kontauko esku. Bai. Bueno, edo itzaltzen dugunean kamarak. Nik daukat azken galdera garrantzitsu bat, que pentsatu jat superrona, nik pentsatu dut, zuek, irakurringot, porque mehen rei hau. Jai baten erdizon emejano, esarea juergan, gerturatzen jatzu pertsona bat, en plan, mesedez, moztu ia, porque behitu zepaso jaten, imaginau, ergako andoniri burula orden. Eta ez daukazu ez gura izak, makenilla, edo ez dakit, mozteko erabiltzen dozun, gauzak. Ze objektu erabiliko zinun edo zela moztuko zotzazun higia? Ez daukazu mozteko ezer. Zare txosnetan, eta etortzen jatzen norbait, en plan, erredoste metxoi bat. Arreglamelo, en plan, ia. En plan, pagaukotuz negozuna, baina, konpondu. Pues, osea, txosnak limoiak mozteko kutsillo bat edo. Osea, eta kutsilloak inzoze... Adibidez? Ez que bestela mozten daben zerbait. Ja, eta... Giltzekin? Kutsillo batekin aldo zuztu. Hombre, esto probien, baina... Kutsillo batekin, bai. Zeo ze moztu alko zu. Ba, nik esango nean baiet. Ez baldin bauko zu hile oso gogorra. Ez dakit. Noiz baitxen pasun jatzu bolako zeu ze. Ez japasa. Eta gainean eramaten dozu zeo zer. Ez da. Importantia, ez que pentsau jaten alboa. Neri, bueno, ez que igual izango da nire zelako munduko persona torpiena, eta behin Bilboko jai batzutan bota sostimen gala bat, aurpegira. Ordan, betiliak erre jaten, baina ezke ia bai. Eta, klaro, San Juergia, eta ni con el pelo quemau. Basein eban moño bat, baina, klaro, oza, erre usain bat. Hor dago, sarietan bideo bat dala, emakume bat, bueno, neskatila bat, beltzarana, eta horre dauken pelazo horrek, ez? Bai. Eta dare koro baten abesten bela batekin olan, eta errepente zu hartze dutza olan, higian, eta tipiak itxen dau como superlaso lan, fras, eta itzalitzen dau. Eta frasia da tipo como, gustauko jaten olako lasaitasun eukitze olako momentu baten, edo ez dakiz, No me pasa, ni bueno, urrengo atalera pasaba aurretik, vale. Ez que neuan bueltak ematen lehen, eta zeiritzi daukozu hemen marra bat itxen duten pertsonekin. Hemen? Bai. A ber, que ikusten eguatzuk ez daukozula. Ez daukat, baina neuan hor lehen izpillo horrean da... Ez dozu eukizan? Bai. Ez, bale. Askotan. Ando zuke? Eta que se pentsatzen jatzu, muy kinky, no? Muy kinky. Nik eukizan dute. Ez dakit. Nik beste niotan linguzua iru raia bat, ola, beste bat, ola. Tipo lore bat moguan emute zeban. Ke guapo, es que nik ingo neban, Ez que nire askatoz ahondixak orduan ger, ez dakit. Super ondo, ando, geratuko jatzun. Emango jat guelta batzuk. Pues ya, un dos en uno. Ya, igual me pongo de rubio, lan, Igual un animal print. Teñidu itxo zube bai. Bai. Bai! Jorge Zairusekin zeban, ez da que se jai altarauko. Jorge Zairus. Hostia, jarri zebala bizarra gorrixa. Hori zein da? Ez, jarri zeban, higian izeban tipo estampau animal print baina teñiduta. Eta gerin zeban bebai, arko iris. Koatxelara juntzanian. Bueno, ez dakit. Arrobagu, laizter jungo gala. Ni ez porque aspertuko nez musika horrekin. Bueno, Ba, oin bai, jazta. Indogo berbara ikua, jaixena, iamostiana, eta pasauko beste atal super divertido batera, izango dala, erronkadia. Aurrera. Erronkadia. Bueno, ekipo, jolastu ingo dugu pizkatxo bat, eta gaurko jokuai jarri jatizena betirako edo agur. Vale? Ke intenso. Bai, gustau jat. Zertan datza jokua? Bueno, hemen barruan, dare papelito batzuk janari batekin, vale? Jateko zehozekin. Eta, ordan hartu biozue, zabaldu biozue, eta esan biozue janari hori betirako edo agur. Bakarra. Vale? Bai. Osa, janari batekin betirako esaten baldin badozue, hori zuen dietan
barne sartuko da. Ez dotzut esan bihar egunero jango dozunik, baina maiztasun handixakin jango dozu. Vale, eta ados jarri Eta agur esaten, zuk. Vale. Agur esaten baldin badozu, janari hori desagertu ingo da mundutik. Vale. Vale? Eta debati dingo dugu pixkatxo bat. Oso ondo, guai, divertido. Venga. Hasiko da Markel, papel bat, saiatu bida pixkat askar erantzuten. Irakurri, eta esan. Sushi, agur. Agur. Eja gustatzen eser, sushi, baina eser. Bat, pega pila bat. Sushi? Ja. Nik ezkiztoka perra hau. Osa, agur esaten dozu, sushi mundutik agur. Bai. Ando, zu super triste. Imaginau, TikTokeko bideo danak, osa, geratuko beitu super ondo, jendia jarin janari hemengua. Zan nik ez dauka perroa auta, gizurra behin, baina zan txarra, eta... Neri asko gustatzen jat, baina ulertzen dut, Osa, ulertzen dut, olako janari batei agur esatia. Edo pila gustatzen jatu, edo zero. Bai, no? Vale, gustatzen jat. Barraskiluak, a ber, Andoni, agur? Osa, karakolak? Karakolak, agur. Baina, klaro, karakol gabe geratuko ginean, ez ginean eukiko aurpegirako kremak itxeko babaik, ekosistema aldatu ingozan. Agur, baina izan duzu dieta. Ez baina, barraskiluak desagertu ingozian, mundutik. Bai, badauzko bariak. Badauzko bariak. Vale, a ber, nahi zetokatzen jaten. Olagarrua. Agur. Ez que nahi, zelako miskina nahi zen. Olagarrua betirako. Mesedes, como que agur? Nik agur. Zuk ez dauko zu sangre gallega, ez? Nik ez. Nire oso txarra nahi. Osa, olagarrua, markelektanik, adoramos, orduan. Vale, venga, beste bat. Txeman jarri itxuzu asko. Bai, baina, bueno, ingo ditxugu pare bat, olan bakoitzak. Ai, guztau jagokua, A ber, txin. A ber, tokatzen dan. Aceitunak. Ando, tio, zein dozu, nere kontra. Tirako, nere gustatzen jata azurra dukenak. Ondo. Nere erantzuna badakizuen. Hau zeuan jarrita, berez, Andrea tokatzeko, ze Andreak odia bitxen dago aceitunak. Baina, aceituna betirako. Marianito bat aceituna gabeze da. Bizitzia. Zuek, zitxarra nahi zen jaten, por favor. Zetokau jatzen. Odolkixa. Nere odolkixa deja gustatzen. Ez que jarri dozu gauz... Ez, justo nik odolkixa bez nahi oso zaila. Baina, agur, venga. Gainera, odolkixa kentziak ez dauna izan txerrixa desagertzen danik. Claro, eta kentzia barraskiluak bai. Porque es que barraskilua da bera da animalixa. Ez da be, holan animalixa hiltzen itxeko kremia, Ja, baina animalixa kentzen bali madozu... Horlagako, ya está. Zera be. Iba pasatzen. Txokolatia. Betirako nere dieta. A ber, es que nere ustez, txokolatia dago super sobrevalorauta. Bai, baina nik mantendu ingo neban. Nik kendu ingot, agur txokolatia. Kendu ingo nuke. Baina, osea, gustatzen jat txokolatia, baina entzia azukar pila badauka. Ez da ona, nik uste dut lagundu ingo zebala horrek. Gero diabetes arazo pila bat, ez dakiz zer. Zeusekin elbia. Kakaua, eukiko ginean kakau puro. Eta horrek askoz be antioksidante gauza gaixau. Bai, ez oso ondo. Bueno, olalagako dugu segaitxik, joku honek daukalako bigarren fase bat. Vale. Eta bigarren fase hau da, zue bixo jolastuko dozue, eta da, debate bat, bixon artian, pizza piñakin bai edo ez. Ordan, tokauko jatzue papel bat, papel horretan jarriko dau baietze dozetz, eta inbiako dozuena da, azkar batian, defendidu, argudioak ematen, basegaitxik, pizza, piñakin bai, edo ez. Markelek aukeratzeko. Claro. Ez da balio guztia, Markel. Errexena ezin dozu hartu. Vale. Toma! Vale, Markelitoko bajako pizza, piñakin baietz, eta Andreai ezetz. Zuen denboria venga, azizu. Hausnartzeko, hasi da. Ez, hausnartzeko ez. Hola, defenditzeko. Venga. Jo, nik uste pizza piñakin dala asko sobia, piña gabe baino, ze jatzu inoiz pasau, salela pizza jaten baina, azkenengo zate hori, txajatzula pixkat, astuna, ez, pesau, piña pixkatekin, hola, frutia, bueno, tipo super... Ez nago gadoz, urtzua, sartuko jatu hori da, oso urtzua da, eta lau pitzia itxo, osea, geratzea dana, gaizki zuka aldauta, ni ez nago gadoz, porque gero fijo que te sienta mal. Eta hori da nire argudioa. Ez doztazo konbentzitzen, Zer, piñakin, ez que nire ustez, algajuna sako. Osea, argudio bat bakarri dauko, ez da nire ustez pizza piñakin da, zura nahiakin liatzia. Osea,
Es que da una aberración. Mercedes. Da una aberración. Es que esto estaba al lío. De repente, pizza suposatzen da dela gasixa, eta daukazu dultzia... Bai, sagarra sartzen dutze batzuk, bai. Adibidez? Ba hori, eta zen bigoin, en Macedonia, es que ya ez da pizza. Es que no ez ni palo. Ez nago bapeados. Eta erosi edo ez, ni kontra negongo naiz beti, eta uste dut... Zose gehiago dukozu... Bai, uste dut argi gelditzu dala, zeren hobeto. Pizza piñakin, a tope. Bueno, badakizue, Leicester, zuen supermerkauetan, eukiko duzue, sartadia, pizza, con piña. Ando, zukin biozu? Ba, behitu. Narizke pizza jatasko gustatzen igual ekarri dozu joko hau nahi dozulako produktuen gama bat sortu eta promo itxeko. Ba, behitu. Daukat ja bi proiektu bat, errezeta liburu bat idaztia, eta oin, produktuak Inventatzen dago zuek. Ez, bueno, nik uste dut, nahinean pixkat hau ekartzia, nik uste dut oin jendiak bida bela gixo jakitia. Zuek aldeko esate edo kontrakuak. Ez que esatot neri pizza asko jat gustatzen, eta, obviamente, piñakin ez. Ja, ni benixot piña gabe. Azeitunak bez, pizzan. Ni naiz gehiago jaten dotenian pizza jorgazta, edo igual oiaskoa, aragi pikaua. Janginun bat... no jan, pistatxuana, eta hori oso nazuan. Ez que niri San pesto da, bai. Sartzen dute hamburguesa, bai, hamburguesa con salsa de mermelada, no sé qué, eta lotus, trufa, no sé qué, bai. Too much. Normal, hamburguesa normal, bai, hobeto. Nire guztizadoz. Bai. Ba, bueno, gaur, janarixan inguruan berbain dugu, eta menez dago janaririk, orduan... Es que beti gare jaten. Nik uste azkenengo atalerako txoser karbiako dugula hemen... Esan dugu azkenengo atalerako? Hombre, maitxi, lehen esan dugu... Datorren hastian oporrak hartu biogula eta azkena datorrena... Vale, zuek, ni, Andrea González, komprometitzen naiz, azkenengo atalerako ekartzera, tarta bat ospatzeko. Jak ez negan ospatu nire eguna zuekin, ospatuko dugu. Bukatzen dala denbora lixa eta nire eguna, 27 urte. Ba, bueno, oin bai, ordu aldu da azkenengo hartu eta etxera juteko. Venga. Azkena eta etxera. Bueno, Markelingo txego hiru galdera, eta erantzun biako ditxuzu, hola, askar geixegi pintzago gabe, gure gonbidatu da nitxe jau, orduan ez dia oso. Baina, bueno, hiltzen zanean, zure eskelan edo zure hietan, nire xoat eskelia erantzutia, baina, bueno, zure hietan, nolakoa izango zen? Simplia, oingoa modukoa, jarriko zuk eskerrik asko, eta disfrutau. Marraskixak, jende marraskixak, ez. Zurixa izango zen eskelia. Ez, koloriekin, baina, nere argazkixa hor, tipo guapo agertzeko, eta ez da hori eskerrik asko. Ia moztu jozue, por si acaso lehen hau, norbaitek. Bai, simple. Igual, ia mozteko makina batzuko, rolan jarri lehizki. Aia make kutrea, no? Klasiko. A ver, oye, vale. Bakoitza barrido pa su casa. Vale, norbait, noiz bait kartzelan bukatuko bazinun, zengaitxik izango zen? Baten bati nahi gabe igual, belarri xamoztiagatik edo. Aiama denuncia. Imagina, ni izango nintzen supertxarra higia mosten jendiai. Bueno. Ez que pulsua batzutan... Praktikatzea da. Bai. Osa, nik ustot igual, degradau bat itxia erresa izango... Bueno, erresa, a ber. Osa, tipo, erresa gualdala izan, baina gero ja hastia hor gauzak itxen edo... Noiz baitx, moztu jatzu norbaitxi. Ja. Zer, en plan nahi gabe. Vale, estaba flipando. En plan, lepua. Ez. Ez, baina Instagramen da batzutan agartzen die bideo batzuk, nahi gabe hola gura esakin datik belarri zati bat. Ja, ostra. Qué fuerte. Atzajatzu hori. Ja. Kriston apurua. Bueno, a ver, queda... Ez dakit, o sea, parte del show. O sea, en plan, gertau aldala, Todo por los amigos. Gertau aldala. Venga, eta azkenengo galdera. Bai, azkenengo galdera da. Abertzen nahi dozun, bizitzia Euskal Herritik kanpo eta euskeraz bizializatia, euskeraz berbain, edo Euskal Herrian bizi, baina ez daukoz aukeraik. Euskeraz berbaitzeko... Daukata haine argi zer erantzun bida da ben. Eta zebe. Zer erantzun bidot. Zuk izan. Nik uste aukeratuko nala Euskal Herritik kanpo, baina... Bai. Geixen no. Porque junzeinke lagunekin Euskal Herritik kanpo, bai. Hori inok ez dozku galdetu. Bai. Esa variable inok ez dozku galdetu. Momentuz, gonbidatu danak esan dabe, Euskal Herritik kanpo. Osa, pasonetan, agur Euskal Herria. Aldo guen bergara bat beste nun baitzen. Ez, osea, jaten guztauko, baina, bueno. Bale, oin daukazu minutu bat itxeko promo, zuk nahi dozun ana, nahi dozun moduan, salda izan zure buruana, beste norbaitena, free, baina minutu bat. Markak ez dozkuela pagatzen. Bueno, a ver, beria.
Ez, bueno, ni Markel naiz, Tximbo Style, bueno, itzegin dugun moduan, eta hori, bueno, Instagramera eta igotzen ditut bidixuak, nahi da benak ba ikusteko hor Tximbo Style, T-Isakin eta N-ekin, eta hori, bueno, ba, norbaitxein erekin nila moztia nahi baldin bada, hor Instagrameko biografian daukat linka, eta horra gertzen dira, pues, libre dauzkaten ordu guztiak, eta hori, sin más. Vale, animatzeko jarraitzera. Ze ondo. Hori importante. Bukatu horretik aldera bat, segaitxik Tximbo Style. Pues eske galdetu joan berdina. O sea, claro. Tximbo lagunek, o sea, ni naiz Markel, da Markeletik Markel Limbo, Markel Limbo, gero Limbo, eta Limbotik, pasauza, a Tximbo. Eta Tximbotik, pues, Tximbo. Eta Style, pues, zehoz esartzearen. Bestian bezan eban esan, bala, jartzen nahi Markel Barber, edo lakon bat. Eta esan eban, bueno, pues, Style, esan eban, bueno. Bai. Nere gustatzen jati zena, Tximbo Style. Ni pentsatzen eban zala, atletisa gustatzen jatula. Ez, futbola... Ez que, bai, bere txian, claro. Alitizaliei Tximbo, deitza jakua. Ez ekizun? Bai. A ver, ella de fútbol... Nekizun ez da nikando. Ba, bueno, pues hau zindan azuek. Ba, placer bat izan da, Markel zurekin. Bai, eskerrik asko. Arte hau pasatzia. Urrengoa bideoa ikusiko zuena. Jarriko zuego hemen beti. Urrengo bideoa ikusiko zuena izango da Andoni Llamosten. Eta ese bez, pues urrengo saioa azkena izango dala. Ai ama, txepena. Eta abertzen dan urrengo gonbidatua edo gonbidatuak. Edo gonbidatuak, eta abertzen gertatzen dan. Que fuerte. Horrengora arte, agur.